Iñigo Ramirez Okariz, arratzaldeon berriz be? Berri, eskarrik asko. Bueno, etorri gaiela, Antzuolara, beste behin Antzuolak beti muten dagoelako, zeo zer gehiago jakiteko, eguzki auzoan gauz momentu honetan, auzo ez hain zaharra, 55 bat urte edukiko ditu gaur egungo itxura honekin, hasteko eta behin, eguzki, zeatik? Bueno, zuk aipatu duzu nahiko auzo berria da, nahiz eta urte dexente pasau. 74 bitxarte horretan eraiki izan eguzki auzoa, eta eguzki auzoaren izena dator batez ere bere orientazioatik, ez? Ikusi besteik ez dago, orain arratzaldian eguzkiak bete-betian joten ditula bertako balkoiak eta fatxadak, eta, goxotasun horrekin bat, dator auzoaren izena, eguzki auzoa. Eguzkiari joten dabe nolabait auzoa dalako. Hori, eguzkixari ongi torri zemuti zegoen, ez da, nolabait esateko. 1974an, egindako auzoa dau, eta kasu honetan aipatu bida, zintzuk izan zian auzonen sustatzaileak, ez da? Hori da, 1974an alde egin zeben Antzuolatikan azkenengo marista, ez? Eta horrek esan nahi dau, garai baten, orain eguzki auzoa dagoen auzo honetan, maristak, eren konbentua eta eren eliza egon zala. Eta halaxe da, ez? Urte hartan ez bakarrik maristak joan, baizik eta hasi ziren hemengo maristetako eraikuntzak botatzen, eta orain ikusten dugun auzo hau eraikitzen. Eta kooperatiba bat dala esan bida, ez da? Edo kooperatiba bat moduan hasi zala. Hori da, kooperatiba bat da, kasu honetan auzo honen promotoreak, dira herritarrak, elkartu zirenak bere momentuan, bertan etxe batzuk eraikitzeko. Beraz, ez da orain ikusten dugun bezala promozio pribatua. Maristen inguruan berehala hitz egingo dugu, esan behar da, Antzuolan mende bat bezebilain, baina mune bila, zer esana nolabait esateko. Hasteko eta baina, Maristen aurretik, hemen guen gauzen leku honetan, egon zan hilerri bat. Hori da, San Bartolome ermitxa egondako tokixean gaude, oraindik mantentzen da bere espadaina edo kanpantorrea, eta hemen herriko kanposantua inorretik, ohitura zegoan herritarrak eta hiltzen zirenean elizetan eta ingurutan lurperatzeko, eta hemen momentu hartan San Bartolomeko ermitxa parian kanposanto bat eraiki izan, eta esan duten bezala, halaxe iraun zeban herriko hilarrixa eraiki arte. Eta bai, guazen maristetara. Antzuolara, 1999 heltzen dira okerrezpan hau. Pixkat horretik etorri ziran, baina 1978an nolabait oinatin finkatuta daela, hasi ziren nolabait hemengo konbentuko eta elizaren obrak, bai? Eta handikan urte batzutara, 1914an edo inauguratu zen, gerora izango zen maristen nobiziatua, eta baita ere erekitzako kapila. Oñatitik etorri zen Antzuolara, baina aurretik Frantziatik etorri zen, Frantziatik nolabait bota egin zituzten. Konta iguzu, zeintzukia maristak zergatik bota zituzten? Bai, kasu honetan, 19. mendearen bukaeran, gobernu aldaketa desberdinen ondorixoz, errepublikatik debekatu zen eskolak eta kasu honetan erligiosoen eskutan eta egotia, eta poliki-poliki beste neurri batzuen ondorixoz ikusi zuten maristak anetzokatela nolabaiteko etorkizunik, eta alde egin zeben. Eta alde egin zeben, lehendabizi Espainiara, eta Espainian 3 tokitxan kokatu ziren. Lehenengo Katalunian, eta Katalunian osatu zeben Geronako provintzia izenekoa, beste gune bat izan zen Galizian, eta hor sortu zen Orentzeko gunea edo Orentzeko provintzia, eta hirugarrena
hemen Euskal Herrixan nolabait edatu zen. Eta izena jaso zeban Antzolako probintzia edo Antzolako gunea. Osea, Antzula irisekin ez da, nolabait esateko liga horretan ez da? Bai, garai hartan oso importantea izan zen Antzolako probintzia, eta bertatik nolabait hasi zen zabaltzen beste toki batzutara, ez? Eta hemen, lehen aipatu duten bezala, apaiz izateko edo mariste izateko eskola bat zegoen, nobiziatu bat zegoen, eta hemen inguruko, hasi bai Gaztela, Leongo, batez ere, Burgos, Soria inguroko jende gazte asko etortzen zen, apaiz bidea ekiteko, ez da? Hori da. Apaiz bidea bai, baina gero, aparte, eskola bat eukie behin, berriko gentian dako, ez? Ez derrigorrez apaiz izategura behinan dako. Hori da, eta horrezaz aparte, nolabaitxeren balioak eta zabaldu nahi Berriotxoa izeneko ikastetxe bat zabaldu zen, gainera momentu honetan gauden tokixan egon zen, hau da, Kanposantu gainean. Gainean eskolia. Eskolia, eta Kanposantu horren inguruan esan duten bezala, eraikuntza hau edo eskola hau zabaldu zen, 1991an, eta orduan, gora berak egon ziren herrixan, nola zitxekien eskola pribatu bat sustatzia, bai? Orduan eskola publikoen alde joera bat zegoan, eta esan beharra dago Antzolako mutiko entzako eskolia zen, inguruko batez ere, eta kuriosua da, baserritako eta ume asko eta hasi ziren kasu honetan eskolak hartzen ikastetxe honetan. Eta 1970 hamarkada buelta horretan, joan egiten dira. Zebilakara eukiten dago, zati joaten dira? Azkenean, eskola erregioso askori gertatu izan jakona, ez? Batez ere, gizartearen aldaketak, pentsakera aldaketak, nolabait erregioarekin gero eta distantzia handiagoak hartzen hasita dago jendia, eta gaur egun hori nabarixa da, garai horretan emuten da nolabaiteko detonante hori, distantzia hori erregioarekin hartzen den hori, eta beste balio batzuk eta bilatzen ditue garai hartako gurasoek eta herritarrek, ez? Eta horren arabera, distantzia horren ondoren, apaiz izateko edo monja izateko, nolabaiteko bokazio horrek joaten dira galtzen, eta galtzen diren horrixan, nobiziatuak izten hasten dira. Eta kasu honetan Madriden zentralizatzen da maristetako kongregazioaren nolabaiteko gunea, eta periferiakoa desagertzen hasten dira. Eta tartean, esan duten bezala, 1974an, Antzolako apirilean gainera, Antzolako 3-4 marista gelditzen zirenak alde egin zeben. Inigo, gurutzatu dugu Eguzki auzua, gurutzatu dugu San Josepe auzua, San Jose gaineraino etorri gara, eta hemen topauko dugu maristek Antzolan itxitako azkenengo arrastua, eta ez nola nahikoa. Bai, aipatu duzun bezala, Antzolan maristek lagatako ondare, ez nuke esango azkena, ze badagoelako ondiok Kanposantuan erekitzako panteoia, baina bai, hemen aurkitzen dugun San Jose irudia dela erak egindako nolabaiteko obraren azken lekukoa edo aztarna. Azteko eta baina esan behar dugu gurutzatu dugun lur eremu hau dana, garai baten maristena zan euren pasalekoan gauz nolabait esateko, ez da? Bai, lehen bekaldian egon garenean, irudikatu dugu gutxi gora bera zein zan azpiegiturak edo, ez da? Hori da, eta inkluso baitza lurrazaleria, ez? Baina lurrazalera hori gehiago zabaltzen zen, eta iristen zen orain kokatuta gaen San Jose gain ontaraino, ez?
figura hau noizkoa da, eta ze ezaugarri ditu, ze bate baino gehiago, neurrisak dakizenean igual sorpresan bat hartuko da, ezta? Bai, bueno, alde batetik aipatu dugu, San Jose irudixa da, eta brontzeskoa, Frantzian egindakoa, eta 2000 kilo dauzka. 2000 kilo. 2000 kilo, eta garai hartan gainera igotzeko sekulako lanak hartu zituenak, ez? Baina ez da aipatu duzun bezala pixkat herritarren artean eta dagoen kezketako bat ze neurritxakoa da irudixa, baizik eta pedestala edo zutabiak zer pentsau ematen dau eta batzutan hipotesi desberdinen bidez, jendeak kalkulatzen ditu zenbat izango lituzkin. Dauzka 10 metro, beraz, pedestalak edo zutabeak 10 metro, gehi irudixak 3. Beraz guztira 13, hasi eta bukatu 13. Hasi eta bukaeraino. Lehen berbeinutan ine oso motz geratu nez, Inigo? Esan dugu moduan hause, beraz, nola baite maristen azkenengo arrasto hori, edo azkenengotako arrasto hori, guzti hausuan inguruan berbetan etorri gara, eta betu gaurko reportaje bora biltzeko, hortxe, Euskizan konpainian gaurko honetan. Inigo Ramirez de Ocariz, eskerrik asko benetan. Nahi duzun arte.